baina jolaserako denbora beti geratzen da labur. Handik urruti, gazte talde bat, arkua tenkatzen ari da eizara joateko. Hilabeteak dira euririk ikusi ez dela alde horretan. Lehorteaz, soroetan ezin da ezer erein, eta jango bada, animaliaren bat hil behar. Gezi ongi zorroztu ez eta lakio batzuk jarririk, eizaldia astera doa. Harrapakina txikia denean, ez du merezi herriskara itzultzerik, eta bertan jaten da indar berritzeko. Gure lagunok egun terdi daramate ahora ezer sartu gabe. Ez metxero ez posporik ez den mundu honetan, beharrezko sua, zuhaixka berezi baten zotz lehorrak elkarri igurtziz egiten da. Elefante gorotza erabiliko da erregarritzat. Hortik txingar txiki bat ateratzen da, gero putz egin eta belari ihar eta ezpelei sua ematen zaie. Behin sute txiki bat izan ezkero, haragia antxe gainean erretzen da. Dik-dik deritzanaren haragia, laster jaten da, indar berritu ondoren berriro eizara joan behar denezkero. Bitartean, herrixkan, familiak zain dituzte gosetan.